Euskadin, migrazioan eta negualdian ikus ditzakegu. Lezka ugari eta ur maila egonkorra duten ezeguneetan bizi da. Gutxitan egiten dute egan. Arre kolorekoak dira eta orban beltzak dituzte. Eta oso zailak dira ikusten, oso gertu izan arren, ingurunearekin ezin hobeto kamuflatzen baitira. Arraren garrasia entzunda aurki daitezke marru baten antzekoa baita. Kilometro askotara entzun daiteke. Arrainak, anfibioak, eta uretako bestelako ornodunak eta moluskuak jaten dituzte. Arriskuan dauden espezieen Euskadiko katalogoan galzorian dagoen espezietzat ageri da.